Arratsaldeon, Mikel. Haupa, Mikel Arratsaldeon. Korbenzana. Lehendabiziko galdera. Jada denbora pasada Belarbi elkartea eta Belardi proiektua martxan ipini zenuenetikan. Nola doa proiektua, Mikel? Egia esateko oso pozik gaude. Irailean izango dira 2 urte hasi ginenetik. Prozesua oso polita, oso gogorra, lan pila bat egin dugu eta egiten jarraitzen dugu, baino bai zerbitzuen aldetik eta bai lanaren aldetik esan dezakegu lektura oso positiboa dagoela honen atzean, ez? Pasa dugu herriko edo eskualdeko proiektu bat izatetik, asko zabalagoa da proiektu bat izatera, azken finean, Euskal Herrian haragia eraldatzeko zentrurik ez dagoelako. Eta momentu honetan aurkitzen gara, Euskal Herriko txoko pila batetik ari dela jendea etortzen, beraien animaliak eraldatzeko eta zuzenean saldu ahal izateko lan ezberdinak egitera onera etortzen. Eskerrik asko, Mikel.